Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Iban Garro etorri zaigu platora. Bertsolaria, idazlea eta baita ere antzerki munduan ere hastapenak egiten ari ditu. Goazen berarekin hitz egitera eta ia zer kontatzen digun arte eta kulturari buruz. Ongi etorri, Iban? Eskerrik asko. Platora, zer modu zaude gaurkoan? Ongi. Tokia hau izautzeko gogoz, lehenbizko aldia hemen, eta ongi guztu. Gogotsu, primeran. Bai. Eta nola definitzen zara pixka bat arte eszenikoen arlo honetan? Bueno, nola definitzen naizen, zaila da, nik ez dute ibilbide luze egirik arte eszenikoan. Urte batzuk erauntzen ditut, bertsolaritzan hasi nintzen bere garaian, hori da nire abia puntua ez, hor eman nuen eszenara pausua, lehenbizko lerrora edo, ez, jende antzin horretara. Orduan, nola definitzen dudan ez dakit, nik batez ere nire norabidea mundu honetan da pixko bat, nire burua ari batean edo hor jartzea, pixko bat esperimentatzeko, eta ikusteko, sorpresak hartzeko edo dezepzioak, baina kasik hauniz gustatzen zait jendearen antzineko hori, nahiz eta gehiagitan ere ez naizen ibili eta definitu ez dakit, baina agian hitza etorri zaiten hitza da esperimentazio hori, unearen esperimentazio hori niregan, bai. Zuzeneko horren esperimentazioa baita ere, edo? Bai, hori gustatzen zait batez ere, ez, bertxotan haunitz du horretik ez azkenin, bertso munduan bertsolariek eta lan bat egiten dute, baina gero zuzenekoa da, ez, hor daude faktore haunitz, nola etortzen den, nola ekartzen duzun, nola egokitzen zaren momentu horretara, nola eragiten dizun jendeak. Eta horrek, momentuko giro honek horrek zer atetzen dizun, ona edo txarra ez orduan. Hori erakargarria, niretzat erakargarria da, nahiz eta, hor dauden beldurrak, hor dauden dudak, hor dauden gauza guzti horiek, baina guzti horien nasketa da, ez, esperimentazioa, oinarria edo ez da egin nola erran, ikusteko nola atetzen den, ez. Ideiarik gabe geratzeari edo txuri, ez, geratzeari, beldurra diozu, hotza gainean zaudenean, edo? Egia erran, nik bertsolaritza izan zen nire lehenbiziko dezagun zuzeneko arte honetan lehenbizko esperientzia eta ez nituen plaza, ni plaza gutxi izan ditut beti, baina bai izan dut beldurra xuri gelditzen bertsolaritzan, agitz unekoa delako ez, eta badago abia puntu bat, direna neurri batzuk, teknika batzuk, errima batzuk, gai batzuk, doinu batzuk, ez lauki batzuk, eta horren barrenetik aritu behar duzu ez, eta lehenbizkoz dominatu behar da teknika hori, hor sartu, eta zer etortzen den, eta hor xuri gelditzaren beldurra eta ridikula itarena, eta hor, batez ere hasiera joetan noski baietz. Beldur hori hor dago, baina, da, ez... Adrenalina puntu hori imaginatzen dut ere ematen dizula, ez? Beharrezkoa da, hori tentsio puntu hori ez, eskuan izerdia hor egon, eta eskuan izerdia eta hitz egin, eta heldu da ez taldu adrenalina hori, eta hori polita da, baina bizitu behar da, ez. Hor dago, batez ere bertsolaritzan ari garen ez, lehen pausu hori ematearen garrantzi hori ez, noiz ailetzen zaizun ausardia hori edo, nola landu dezakezun ausardia hori, nik behintzat nire buruan, pentsa, nik 30 urtetik aintzinera eman dut pausu hori, faktore, kontekstua, kontestu. Baina horre, lehen pausu horren garrantzia, ez, ausardi hori hartzen duzulika, eta ematen duzulika lehenbizko pausua, nik uste dut uniko larrogeia egine izan dezakezula. Eta nola lantzen duzu hori, ausardia hori edo? Ez dakit, nire kasuan, ni ez banintzen lehenago hasi
bertsolaritzan, zein bertsolaritzan maite nuen, gustatzen zitzaidan. Txikitatik. Nahiko nera bezarotik ez, nahiko gazte, gaina nire inguruan lesakarra naiz, nire inguruan banuen jendea, nire adinekoa eta gazteagoa hor hasi zela, hor zebilela. Nik ez banuen eman orduan pausa uste dut izan zela lotxarengatik eta beldurrarengatik. Eta, bueno, ezinezkotzat ematen. Jotzen zenuen. Nire kasuan nola etorri den, nik uste dut izan daitekeela adinaren kontu bat, erraten duzuela, bueno, jazta ez, Zer da gertatu daiteken txarrena, ez? Edo bai, edo ez, baina ez bauzu egiten orain, igual ez duzu egin gola, ez pixko bat planteamendu hortan, eta zergatik ez. Zergatik ez probatu, zergatik ez hasi bertso eskolagaz, eta helduen talde bat sortu zen, zergatik ez sartu gor, ez, total zer duzu galtzeko, ez. Orduan, hasi, nire kasu izan zen lotxaren galtze hori denboraren poderioz. Eta gero baita igual, bira, guainola ez, solasian, igual baita ere nik eramaten nuen bizitza bat nahiko ez, lan bat, olako fabrika batean, orduak eta bar, eta, bueno, zerbait falta zitzaidan ez, hori... Rutina horretik ateratzeko, Bai, zerbait behar nuen ez nintzen garatua sentitzen, eta hori denak behar dugu ez, gure burua garatua, edo garatzen ari dela sentitu ez. Eta nire kasuan ere izan daiteke hori ere bai, ez nuela, ez, alderdi hortatik, bai, ongi izatea, bai, alde bateko, batez ere ekonomikoa bai, eta horrek ahalbideratzen dizkizu proiektu batzuk noski. Baina zerbait falta zitzaidan eta orduan horrek ere agian bultzatu ninduen, gainera bultzatu igual da hitza, venga, bilatu bertze zerbait. Igual horrek ere eraman ninduen, pauso hori ematera. Baina esan duzu txikitatik edo gaztarotik zeneukala hor grina, ez? Eta zergatik edo nola zegoen egoera edo non ikasi zenuen edo bertsolaritza asko lantzen da hor lesakan edo? Bueno, nik lesakako ikastolan ikasten nuen, ni baino kurso bat beherago bertsolaritzan aski ezaguna, gerora aski ezaguna izan zen jendea zegoen, abizen handiak izan direnak, gaina aintzindariak ez. Lesakako bertso eskolare sortu zen, Bortziritako bertso eskola Nafarroan lehenbizikoa, abia puntu bat. Eta hori dena nire garaian, garai horretan sortu zen, hau da, bertsolariak ordukoak ez, izenak emango ditut, Estitxara Ozena, Xabier Silveira, Makuko, hor nire adin ingurukoa dira pixko gaztegoak. Hor hasi ziren, eta orduan nik hori ikusten nuen, gustatzen zitzaidan, baina niretik aparteko zerbait bezala zen. Baina giro hori hor eduki nuen eta ikusten nituen, gero hasieran nola elkartzen ziren, dinamikak, gero niri bertsolaritzak adin horretatik erakarri nau, bere osotasunean, ez. Eta bai, ez hitzekin egiten den lan hori, gero doinuarena, improvisazioarena, beste giroarena, ez, bertsolaritzak alderdi serioa izanen du, batez ere gerora garatu dena, baina bertze alderdi desinibitu hori ere badut eskerrak. Eta horrek adin horretan erakartzen du hau nintz, eta horrek ere niri erakartzen nindu. Nik admiratzen dituen denak hortze biltzanak, ikusten dituen nola baten ziren ensaiatzen zuten lekura. Eta horrek erakarpen bat biztu dit, eta beti ondoan izan ditut. Eta azkenean gerora, nire sartu nintzen bertso eskola horretan, eta naiz eta erran ditudan izen horien tikurruti egon, plaza giroan edo maila giroan, baina beraiekin egon du naiz espazio itxietan, solasean eta jolasean, ez? Entrenatzen edo atxaldea pasatzen edo zin gauza, orduan hori bizitut gerora. Hor nuen eta gero eman nuen pausua, hori izan dute, hor nuen, hau da, etzen zerbait... Alea hor zegoen, eta gero ja garatu eginda, garatu behartzen momentuan edo, ez? Giroa hor zegoen, gero ondoan zegoen ere inguru, ez zegoen bi mundu haratago dozta, ez? Hor zegoen, eta giro horren ondoan bizi nintzen, eta etzen tokatu zenean edo etorri zitzaidanean bertan nuen. Gainera, helduen inertziak, ez? Helduen bizketak itze urtea zen, 2008an ematen du batzuzela, baina basatu dira urte batzuk. Bai, basatu dira pixkat. Bai, helduen bertso eskola bat, nik kartel bat ikusi noroitzen naiz, gainera udaletxean,
kartel bat helduen bertso eskola, ez ikusi nuen, eta Zergatik ez? bai, hori da, kartel bat zure parean, ez? Eta zergatik ez? Ez dakit ze galdera miolako zerbait, ez? Zergatik ez? Hitzegin batekin, bertzekin, bai, hau animatzen dago ere behai, bakizu nolakoa garen, ez? Joaten bada eta bi, hirugarrena erresagoa da. Herri txiki da lesaka eta dena laguna gara, nera nahian laguna, nera ez dakit zer, gero nire lehengusua, gero ura. Eta hola, kartelarekin eta sartu bertso eskolan, eta ginen talde giroa importante izan zen, nire kasuan, behintzat, eta, pasatek bertzea, eta horrek eraman induen, hasieran mai baten inguruazko zen hori, ez? Ez da isa hori ere, baina, ez? Eta nire helburua zen, mai baten inguruan, lagun giroan, bertso bat botatzeko gai izateak gogoa baldin badut. Bueno, inguru horrek, gero nik badut konstantzia edo lana egiteko gaitasuna badut, gustatzen zaidan harretan. Eta orduan lana egin nuen, eta mai inguru hartik, oholtzara pasatu nintzen, ni oholtzara ez ditut nik saio gutxi izan ditut, baina jende antzinin kantatu dut, txapelketan ere parte hartu izan dut. Hau da, jende antzineko momentu hori bizitu dut. Eta hor hasi nintzen, hori ez, baloratzen une horrek, momentu horrek, ze magia duen edo ze indarra duen zurekin konektatzeko, zure alderdi ontsa, zure ezagutzeko ez, ematen du desagertu egiten direla lainoak edo ez dakit zer desagertzen ingurua, ze da impotentea, adrenalina errandu zaitzen, ez dakit zer da impotentea da, orduan ez dago, ez da, puro, gardena da hori. Eta orduan horrek... Eta zaila da ez igual hori lortzea gure eguneroko bizitzan, ez? Nik uste dut baiet. Bai, ez, adrenalina izatean da, kirolariak bere esparruan izango dute, kasik igual azterketa batean ere hori pasatzen alda, ez? Ez dakit elkarrizketa batean ere, bai, ez? Eta orduan ez, ingurua, kontestua, periferiak, adrenalinak, gauza honiz desagertzen dire eta konektatzen duzu zerbait gardena denarekin, eta hori gustatu zitzaren, momentuan, ostras, ez, igual ez zara gehiagiko hartzen, horretaz midero hartzen zara, ez, eta nola, eta nondik, eta... Eta orduan, lanketa horretan, ez, hori haitz interesgarria ditu zitzaidan, zuzeneko mundu horreri begira, ez, zuzeneko historia horreri begira. Hori haitz polita da, urduritasunak hor daude, lagun izan daitezke, horrekari ere bai, ez bai zute guztien, lotu egiten bazara eta hori ere pasatuko zaizu, ez? Hori, ez dakit, une hori interesgarria da. Ez egunero agian bizitzeko nekatu ingo zara, ez baina bai ez momentu horietan eta hori gustatzen zait. Hori polita da. Eta nola definitzen duzu bertsolaritza, ze? Baldago Euskal Herritik aparte horrelako, antzekorik igual bai, ez? Baina horrelakorik. Bueno, ez dut olako ezagutza, baina bai badakit badirela lekuak, bai trobadoreak edo ez improvisazioarekin lotuak, gainera rapa eta bar. Improvisazioarekin lotuak badire modalidadeak, errimekin ere bai, nik Hego Amerikako batzuk aditu ditut. Eta pentsatzen dut bertze lekuetan izango direla. Azkenin, ariketa da, zu baduzu teknika bat edo, jario bat, eta izango diren neurriak, batzutan zehatzago bertzitan ez, errimen fonetikare polita da ez, errimak azkenin fonetika bat ematen dizu. Norabide bat ere bai, ematen du zailtzen o zailagoa dela, baina batzutan ez da zailagoa, batzutan lagundu egiten du nora jetu behar duzun, jo batez eta... Horren pentsatut erraminta horiek, ez pentsatuta batzuk ezagutzen ditut bertze leku batetan badire, eta hor dago guain rapa ez, raparen improvisazio, hori ez, etorri edo mari etengabe hori ez, orduan, eske ariketa bezala interesgarria da, zaila bada, baina interesgarria da, eta ongi egin ezkero, aberatsa. Eta eron momentuaren magia ez, gauza horietan denetan momentuaren magia da, eta horrek badu bere balorea, eta jendeak, nik uste dut jendeak hori hartzen badakiela, ez duela behar ez dakit noren poesiaren poesia bat bezik, eta zerbait lurretik doan zerbait, eta momentuan egokian errana, eta errateko moduan, horrek indarra handia du, eta hori badago jendea horren gaitasuna duena, izen batzuk etorren zaizkit burura ez, hori
doaia dutela, ez, hori momentu hori kudeatzen dela, erraten dutela gauza badakitela nola erran eta nola hietu, eta hor dago historia, ez, orduan, gauza bera nork eta nola eta noiz erran desberdina da, eta nori, ez? Orduan, magia horren barrenin niri normala iruditzen zait bertzelekuetan, eta ez, karo, baina, hemen egiten bada, guz gara desberdinak bertzelekuetan ere egingo da, eta normala iruditzen zait ariketa bezala. Eta profesionalki egiteko, ez, azkenean, aipatu duzu, ez, txapelketetan egon zara, eta, badago jendea profesionalki egiten duena, baina gero, nire aipatu dugu baita ere, ekonomikoki, ez, beti badagoela beste lan baten beharra edo, ez, eta profesionaltasun hori bertsolaritzan gertatu daitekeela uste duzu edo... Bai, nik, profesionala ez dut ezagutzen bakoitzaren egoera, baina nik pentsatzen dut Euskal Herrian ez agunitz, izango diren bat edo bi edo hiru edo lau, baina horretaz bizi direnak bat direla eta eskerrak. Baina, klaro, dire, ez dut izenak emanen, baina, punta-puntakoak eta uste dut gainera beharrezkoa dela jende horrek horretaz bizi ahal izatea. Gero egingo ditu laguntzak edo olako kolaborazio bertzelekuetan eta hemen, baina oinarria da zure sormena eta kasu honetan bertsolaritzan. Pentsatzen dut gutxi batzuk izanen direla eta eskerrak pena da gehiago ez izatea, ze uste dut zuk abiapuntua, jende honen abiapuntua hori da, badute doaia, badute almena, badute gehienetan badute kantaera eta badute batez ere gustatzen zaiela. Orduan, eske ze gehiago behar du ikusle batek edo jasotzea gustatzen zaion batek, ez? Badakien bat hortara dedikatzea, azken hortara baldin badago denbora badu, kalitatea ere. Denbora badu lan egiteko, lantzeko eta denbora badu baita ere deskantsatzeko. Eta horrek bere sormen prozesuan, nik uste dut berez gaitasun aldin bazu esponentziala dela. Orduan, horretarako behar du sortzaile hon batek behar du denbora, nire ustez alietzeko eskaintzen aldun hori eskaintzera, eta hori da altxor bat inguruarentzat. Eta orduan, inguru horrek, kontekstu horrek, ez laguntzea edo ez ahalbideratzea nolako jendeari, bizitza hori eramaten, niretzat da gauz zerbait gizarte bezala eta ni jasotzaile bezala pena handia ematen duen. Egotea ahalmen handia duen bertsolari bat egunero 10 ordu, 12 edo 8 ordu fabrika batean eta ezin garatu bere ahalmen guzti hori, niri uste dut hori pena bat dela eta hori ekidin beharko litzatekeela bertzen motako ahalbideratuz jende hori horretaz bizitzera. Eta hori da, uste dut hemen dagoen minioz bakarrik bertsolaritzan, alderdi. Bai, arte eszenikoetan, orokorren artean. Bai, eta hori ez dakit nola, ez dakit formulak zeintzu diren, baina hori ahalbideratu beharko litzateke. Bai, eta nolabait artista horrek lasaitasun hori edukitzea, ez? Ez dakit, ausartak badire ausarta honitz eta admiratzen ditut, aposto egiten gaztetikan, antzerkian ateri behar dut saiatu naiz nire bizitza antzerkilari bezala ateitzen. Ze apostua. Zailtasunak, tentsioak, ez nahi zaietzen, horrek eragiten aldun mundu berdinean daudenen arteko kompetentzia txarrak, ez? Eta hori dena konstruktiboa izan beharrean, destruktiboa izatea hori dena ekiditeko behar dire laguntzak edo moduak, jende horrek bere denbora eta bere kalitatea hortara zuzentzeko eta hori azkenin gizartarentzat altxorra da. Sinesten dut, arte eszenikoan ez dela bakarrik emanaldi bat, emanaldi horren atzean baduela pertsonen energiak eta hori transmititzen dela, etortzen dela, joaten dela eta horrek batzen joaten den zerbait dela eta horrek haunitz ematen duela orokorki gizarte osoan. Zaindu behar den, beharko genukeen gauza bat da.
ea lortzen dugun formula, ez, beti gaude honetaz debatitzen, ez, eta interesgarria izango litzateke ez, programa guzti hauen ostean formula bat izatea eta esatea ez, gobernuari edo ez dakit, instituzioei bitu aurkitu dugu ez, ze bai guztia ailegatzen gara puntu berberera, baina badirudi hor pareta bat daukagula eta ezin apurtu. Bai, bueno, nire ez naiz hasiko formulak ematen, baina ez dut, nik uste dut formulak, baina formula lantzintik dela nahia edo gogoa. Nahia eta gogoa baldin badago eta hor administrazioari begiratzen diot, hor kudeatzen dire batez ere diru laguntzak eta bar, publikoak eta hori dena. Nahia eta gogoa baldin badago formula zailagoak harrapatu dituzte zientifikoek hor barna esperimentatzen. Behar dena da nahia eta gogoa. Abia puntu horrekin formulak ez dire zailak izanen. Bueno, erresagoa izaten da dena. Behar dena da nahia eta gogoa eta ez dakit. Eta orduan zein da kontua, ez dakigu arte esterikoak duten balioa edo ez, aipatu dugu ez, zuzeneko horretan edo zu ikusle moduan ez, esperimentatu duzun hori zuretzat izan dela potentea eta oso interesgarria ez. Eta orduan ez dago nahia zergatik, ez gaudelako ohituta arte estenikoak ikustera eta esperientzia hori izatera eta baloratze hori edo... Bueno, hori orokorki nik ez dut dudarik ez dela baloratzen behar den bezala. Hau erraten dut, nire jakinta, nire ikuspuntu pertsonal eta propioa dela. Ni uste dut eta izaten alda arte eszenikoan edo bulegoetan lanean edo aurkezle bezala edo laborategietan garrantzitsua dela orokorki gizarte mailan, gerra gutxi izango genituen horrela, seguro. Garrantzitsua dela norberak arrautzea bere buruan non nahi duen. Ez da erresa, ez? Zer den edo zertara joan nahi duen, zer beteko dio, zer garatu garaziko duen. Eta nik ez dut dudarik arte eszenikoan dabiltzanak, batez ere hortik bizitzatera nahi ez, ahalegin horretan edo, ez dut dudarik abia puntua hori dela. Hau da, gustatzen zaion horretatik bizi nahi dutela. Orduan, hor ez dut dudarik, orduan, gertatzen zaien eta zaigun onena da hori posible izatea. Hori ala bada, jende horrek beraien onena emanen du, eta beraien zuk zure onena ematen duzunean eta garatu sentitzen zarelikan zoriontsua izatetik hurbilago zaude. Beti izango dira, historia baino oinarri aski polita duzu. Eta ez duzu destruitzeko, kontra egiteko edo bomba botatzeko gogo gehiegirik izanen, ez? Hori da. Hortaz, eta hau arratzen dut aste eszenikoa ze hor ez dut dudarik hortan dabiltzanak eta batzuk izautzen ditut hori nahi dutela, ez? Ze bide zaila da ez, orduan hor baldin bazaude. Zerbaigatik da, ez? Orduan hori da abia puntuan, gogoa, ez? Aizten errandu gogoarena. Eta berdin zait, lehenguan neska baten elkarrizketa bat ikusi nuen telebistan. Bere ingeniaria ez dakit non zegoen lanean eta erraten zuen gaztea zen, eta beka batekin, eta ni harinez egiten gustatzen zaidan hau gainera hemen beka honekin, eta bar. Hori ez. Orduan, hori aurkitzen duen, eta ez da isa, jendeak, gizarte bezala, albideratu beharko litzateke bide hori jorratzea, ez. Uste dut hori haitz garrantzitsua dela zuk gustukoa duzun hartan pasatzen baduzu zure denbora, gero etxean ere ez duzu oihuka hasteko gogoilegirik izan. Ongi egongo zara. Eta ongi baldin bazaude, ongi egongo da zure ingurua, edo errazagoa da ongi hobe egotea. Eta horregatik uste dut baloratu hortik heldu zen dena. Baloratzen dugun edo ez arte eszenikoena, uste dut ez dakit baloratzen dugun ez, konturatu beharko gainatik ez garrantzia duen horrek ez. Eta norbait ez oholtza batera goitzen denean, ez dut dudarik ari dela bere honena eskaintzen, ez? Hori eta hartu. Eta hori ederra da. Eta horrek sortze giro bat sortzen du, ez? Eta hori lortuko bagenu espazio guztietan,
utopia bat da, bai, norabide bat ere izaten alda. Ez, norabide bat, Einstein aipatu dugu nahia eta gogoa, ez? Formulak bilatu baino lehen, norabide hortan igual erresago tomatzen dira formulak. Askotan hitz egiten dugu programetan, ea ze zaila den batzuetan, ez, artistentzat edo kultura arloan dabiltzatenentzat, gogo hori dagoenez, ez, aisialdia eta lan denbora edo ezberdintzea, ez? Eta azkenean bizitza guztia badirudi dela lana eta edo aisialdia edo non dago hor muga, ez? Baina igual, zure kasuan interesgarria baita ere hori, ez? Beste uztartze hori ekarri ditzazken onurak, ez? Baita ere, kasu horretan. Eta zenbat onura. Niretzat medizina bat izan da, medizina, bai. Eta ziur nago, bai, Nikola uste niretzat behar bat zen, eta eskertzen diot nire izan dudan bizitza horreri, ez, lana jarrain dut, eraman nagoelako bide hauetara, hauetan harakatzera, ze, ez, behar nuen garapen bat nire personak ala eskatzen zuen, ez, garatzeko, nire gura garatzeko espazio hori bilatzea. Etortzen zait burura elkarrizketa bat lagun batekin izan nuena, ez? Bera antzerki talde batean dago, elkarrekin gaude antzerki talde horretan eta hitz egiten dugu. Antzerkia baita ere egiten duzu? Bai, berria naiz horretan, baina azkenean antzeko gauza bat da, zuzeneko horretan. Eta berarekin elkarrizketa bat izaten, ez? Eta pixko bat nik erraten nion, polita litzakela, ez? Igual horretatik inbertzen gustatzen zizun, ze lagun honeri hau nitz gustatzen zaio. Horretatik bizitza ateratzea eta lagun honek erraten zian, ez uste, nik badut lan bat gustatzen zaidana, ez nire lana dut, nire enpresa, eta gustora nago hor. Eta hola, egiten dut antzerkia, maite dut pila bat, baina egiten dut presio ekonomikorik. Hemen ez dut bilatu behar emanaldiak ez dakiz dirua edo gizate ekonomikoaren presioarengatik, ez? Orduan, hori ere hor dago, orduan pertsona honentzat ere, hola, ez, kompatibilizatzeko, ekilibrioa bilatzeko eta forma bat da, eta berak erraten zuen berak nahiago duela horrela, eta ez saiatu antzerkitik bizitza ateratzen. Xapo, ez? Hori ere bai. Baina baita ere, egia da zentzu horretan, ez? Hor dagoela beste ideia hori, aipatu duzuna leheno, ez? Nola ez dugula bizi garen gizarteotan planteatzen antzerkiaz bizi izatea presiorik gabe, ez? Ezinezkotzat jotzen dugu. Orduan horregatik diogu, ez dut, ez? Besterik aurkituko eta, ez? Ze diozuna, ez? Ez dagoenez hor egonkortasun hori, ez? Non deskantzatzeko aukera izango duzu, ze badakizu hilabetearen bukaeran izango duzula soldata finko bat, ez da? Orduan, baina hori ezinezkotzat jotzen dugunez ez diogu, banoa disfrutatzera, ez? Holaxe, kontekstu horretan da osnarketa hau eta erabakiare ziur. Kontekstua balitz, komentatu duzun hori ez, holako, soldata minimo bat, ez dakit irizpideen arabera zu jasotzen duzuna, agian ziur, jende gehiago izanen genuen holtza gainean ez. Eta antzerkiko hastapenak nolakoak izan dira? Gauzatek bertzia da gauzatek bertzia. Eta inguruan ere bai, bertsolaritzak ibilbide bat badut horrez, bertsolaritzakin hasi nintzen, bertso idatziak ere idazten hasi nintzen, bertsoak idazten, bertso idatziek eraman ninduten olerkia idaztera, azkenean antzekoa zen niretzat errimak eta neurriak kendu, baina ez estilo antzekoa nuen bertso idatzietan olerkira pasa nintzen, eta hor olerkian hasi nintzen lantzen errezitaldiak zuzenekoak ez hau nintzen, gutxi, baina hori hau nintzen gustatzen zitzaidan. Hor ez zegoen hitzaren improvisazioa, baina bai transmisioarena, eta hori bertsolaritza baino gehiago gustatzen, niri gehiago gustatzen zait, ez, eta ez, transmisio hori, ez. Eta orduan, antzerki taldea herrian dut, lagunak dira, esperientzia handia dute, Mairu taldea da, esperientzia handia du, 20 urte eramaten juzte, eta bat behar zuten obra berria egiteko, ez, eta orduan aipatu zidaten, eta nik segituan ez nuen gehiagi pentsatu behar izan, ze nire errandugun horren gogoa edo garapen prozesu horren barrenean dago, ez. Ez nuen inoiz egin antzerkia, baina badakit lan egiteko gaitasuna badutela,
gustatzen zaidan hartan, eta kasua, banekin kasua izan entzela. Baina bertze garapen mota bat, ez? Gehiago hor ja, ez? Gorputzarekin, gestuekin, hitzen tonuarekin, eta orduan hori dena haitz interesgarri dutzen zait, eta zuzteneko rollo hori antzerkiak, pentsa ez, ostia, ze indarra duen, ez? Tekstua hor duzu burutan, baina bertze guzia, eta haren nola etortzen den, eta gestua eta interakzioak, ez? Bertzeekin hor, herramienta eta altxorra egon ezagutzeko, ez? Ezagutzeke. Orduan, bueno, baiezkoa eman nun, eta sartzen zara ja obra sortze prozesu batean. Tekstua idatzia zen, antzerki taldeko batek idatzia zeukan tekstua, baina gero sortzen da dena zerotik. Prozesu hori da haitz aberasgarria, eta nik nire baitan, hau ordaindu egingo nuke hemen egoteagatik. Orduan, hola etorri zen antzerkiarena, eta hola etortzen dire, gero bertze elkarrizketa hori, lagunak dira denak, baina, kontekstuak. Gustatzen zait aipatzen duzuna, eta sarritan ja aipatu duzu, ez ni lan egiteko kapaz naiz, eta langilea naiz, ez? Eta interesgarria kontzeptu hori, ez? Azkenean, batzutan ere artean badirudi, ez? Izan behar duzula horrelako, ez dakit, magia bat, edo, ez dakit, duende moduko bat, edo, eta horrekin nahikoa dela, ez? Baina, beste lanbide bat da, ez? Eta azkenean, ez? Ni lan egiteko grina eta almena daukat, eta lan egiten badut, pues, bueno, ez dakit, altzairoak egiten duenaren modukoa, ez? Gustatzen zait kontzeptu hori aipatzen duzuna, interesgarria. Bai, beti bezala gustatzen zaizun aretan lan egitea, lana definizioa ezagutzen dugun bezala ere ez dakit denez, agitzez ere erresagoa da. Eta gero gainera, ni ikasketa garaian ere banekien lanean, ura gustatu ez dakit gustatzen zitzaidan edo ez, baina lan egiteko gaitasuna bat buruarekin. Ez, ikasi, langilea nintzen, hau da, azkenko momenturako uzten nuen, azkenko momentuan egiten nuen. Fabrikan hasi nintzen lanean ere badakit lan egiteko gaitasuna duela, baina gero ez, han diruaren truke da, noski, hor dago ez trampa txiki bat, baina gero olako proiektuetan. Hau da, badakit 10.000 orduak sartu behar baldin badire. Gustatzen zaidan hartan. Eta 10.000 ordu sartzen badituzu, zerbait lortuko duzu, zerbait ziur, edo zein arlotan. Eta hori, eta eskerrako, hori... Hala ere nik uste dute jendeak sorpresa bat hartuko zuela, nik gustatzen zaion hartan lanen hasi eta errango luke, ostras, ni hau egiteko bai naiz, lan eginta. Gero bertze gauza bat da baita ere garrantzitsua da, azkenean ez dugu egunako 24 ordu hasta 7 egun eta bizitza batek ez dakit zenbat urte mugatua dago. Orduan, zuk, ez dakit nola erran, ez? Erne egon behar duzu baita ere zer bai eta zer ez. Hau da, ejemplo argi bat, ez? Munduan ez dakit zenbat liburu dauden, denak ezin ditugu irakurri. Orduan, filtro bat behar duzu aukerak eta bat zer irakurri nahi duzun, ez denbora galtzeko, ez? Dena ezin delako egin. Orduan, lanan eta zein arlotan ere bai, hori ere pixko behar duzu ikusi zer ailetzen zaizun, ez? Intuizio hori ez... Zerk eragiten dizun, zer egiten dizun, ostra, ez? Hori da haitz, konturatzea zerk egiten dizun, ez dakit zer hitzatilin, zerk egiten dizun hori. Bai, eureka hori edo ez pizten zaitu hor zerbait. Zer bizten dizun zerbait, horreri kasu egin. Hor badago zerbait, eta orduan ez ernegon hor eta ze hor erretxago izango da zuk zure 10.000 orduak. Sartzea eta zuk pizten dizun horretan 10.000 ordu sartzen baitu, gaitasuna izango duzu, ziurrenik, zerbait nonbaitera, zerbait garatuko duzu zure horretan. Interesgarria. Bai, eta nik azkenean, ez bertsolaritza, olerkia, antzerkia maten du ez, eta igual ala izatea alda, 1000 gauz. Nik badakit ez naizela izanen izar bat eztare batean. Baina oinarrian uste dut gauza bera lantzen ari naizela. Ez hau da gauza bera, ez hori pixko bat sormen prozesuarekin zure burua garatu eta ero zuzeneko roli hori. Hor dago nire interesa orain eta gustatzen zaidana. Eta hor,
lan egiteko gaitasuna badakit badutela. Aipatu dituzu olerkiak eta badaki zertxo bat ekarri duzula, ez? Ber, pixkat irakutsi eta konta iguzu zer den. Bale, hemen dut, liburu hau, 17. aidanez, hau da, nire azken olerki lana argitaratua dagoen liburua. Proiektu baten barrenean dago, kontatuko dut, proiektuak, hemen dago, geuretik sortua izena du. Udalbiltzak kudeatu duena eta, aski momentu berezian etorri den proiektu interesgarria da. Zergatik, azkenean udalbiltzak kudeatu duelako euskal pandemia garaian dena gelditu nahi izan dugun garai horretan. Eta ez, horrez, arlo guztietan, baina kulturan ere bai, eta euskal kulturan gutxiago txikiago denez, gauza hauek, pentsatzen du gauza hauekiko sensibleago ere izan daitekeela. Orduan, kontekstu horretan, udalbiltzak Euskal Herriko herri desberdinen, udal desberdinen diru laguntzarekin proiektu hau sortu zuen. Polita da proiektu honen goi begirada hori ez, Euskal Herri mailako begirada ez, hori gustatu zitzaidan niri proiektu honetan, eta orduan eman zigun aukera bai idazten gustatzen zitzaigun batzuei, bai antzerkian dabiltzen taldeei, bai zinema kortoak egiten dituztenei, holako lan bat egiteko. Orduan, 16 idazle izan ginen aukeratuak, ipuinak, edo holako ez formato handian, formato txikian idazteko, eta publikatzeko beka bat eman ziguten. Beka horren barrenean egokitu zitzaigun herri bat, proiektua diruz laguntzen zuen herri horietako bat, niri Urepele egokitu zitzaidan eta aski kontent nago. Eta hiru aste egon ginen herri bakoitza bere herrian, ni Urepelen egon nintzen 3 astez, banekien olerki bilduma bat egin nahi nuela, hola aurkeztu nuen nire proiektuan. Horrela onartu ninduten, eta orduan, pixko bat kontatu dugun artista profesional bizitza hori eraman nuen 3 astez nik, ez? Ordaindua, denbora, jendearekin egon, behatu, bilatu, harrapatu, aditu, eta idatzi. Gozada. Pentsa. Hori profesional bat bezala. 3 astez, hori bintzat bizitu nuen. Horrek inguruan duen guztiarekin, ez? Gero, nire suerta izan nuela erraten dut, ni goi Nafarra, hande Nafarroa, aski ez ezaguna hain hurbil izanik, bertsoarekin lotu dagoen herria, olerkiarekin lotu dagoena, nik bertso eta olerkia landua. Hortaz, uste dut ez da ere kasualidadea etzela izan, hango jendearekin harremanak, hain desberdinak, hain hurbilean egonta ez, bi mundu talkan, ez dakit nolara. Hango euskera, euskalkia, eta hori dena bazka nuen eta denbora ere bai, eta batzen nuen olerki bilduma bat, hemen argitaratu dago, eta ni bezala, bi liburu argitaratu da lehenengo tomoa, hemen 8 idazleren lanak daude, nerea barne, eta bertzean daude. Beste 8. Beste 8ak, badakit hemen inguruko jendeak ere parte hartu duela, eta oro har, Euskal Herri guztiko, eta orduan hau da ikarri dutena. Eta irakurriko diguzu, olerkitxo bat? Bai, olerkitxo bat, irakurri dizuet. Hau, honen kontekstua azkenean han Urepelen, ez? Olerki bildumak badu nondik norako bat, ipui bat bezalakoa da, bere osotasun hartuta, ipui bat bezalakoa, baina ez lineala baizik eta olerkiak dituen lerro arteko horiekin, ez? Eta orduan, olerkiak han leku espezifikoetan sortu izan dira honitz, ia denak errango nuke. Eta baina irakurriko dudana da, Angel izena zuen emakume baten etxean, pasatu nituen 2 arratsalde, solas eta solas, berak adina du, esperientzia handia bizitzan, solastiko gogo ikaragarria, energia admiragarria, eta normala, iraganari buruz solasteko gogo handia. Bere etxea iraganean xokoladeria bat zen, iragan aspaldian,
Eta eta hola ez, argazkiak ateratzen zizkidan, argazkiak kontatu, eta bar, eta pixko bat ez. Hola pasa genituen bi arratsalde, ez? Eta niretzat, hori da, ez ezaguntza duzu pertsona bat, eta pertsona horrek daraman mundu, kasu honetan zabal eta luzea, ez? Eta orduan, hori hortik etorri zen, olerki hau, idatzi nuen gero irakurriko dut, bai. Noski. Barrera noa zure begi urdinean, argazki zaharretarantz, harrizko bideak zeuden garaietara. Xokolateria dio kartel burdin erdoilak edertuak. Bide ertzean kantari denak xoria dela dirudi. Melodia bat bide iskinean, pertsonak baino bizitako istorioak gara. Baldintza bakarra inork kontatuak izatea. Xoriak ala egiten du egunero bide ertzetik, bertzeak bidea. Behar dugun lekuan gaude ez dut dudarik. Ireki diot esku ahurra ogi papurrak eskaintzeko. Hitz apurrak mende oso bat garraia dezake, izerdiak ibilitakoa inbertze. Eta non gaude gu inon ezpada, istorio ederrak kontatu ezean. Horretan ari zara, jarrai ezazu zatoz zoaz begi urdin. Koloreak koloreago dira argazki zaharretan, ez naiz itzuliko berdin. Pertsonak pertsonago dira adituak direnean. Ondoan jarrita dinauzu, mendekuri gabe naramazun kontra erranean. Murruan gogorrak gogorra dakar. Olasen entorren zure etxeko atea zabaldu didazunean. Zure hitzetan artila duzu, artila nauzu udaberritua. Banoa zure begi urdinean barrena argazki zaharretara. Olerkia dario zure atxari, badakizu. Olerkiaren oinazeak aizetik gehiago du oinetik baino. Begira xoria den egada eroa. Badakit geroa zari zatzaizkidala. Olasen noa egan zure hitzetan olasen aramazu. Inork inoiz bizitutako ederrak ahalbideratu didan esperantzarantz. Badakizu, txokolateak beroan urtzean istorio goxoak ditu kontatzeko, kantatzeko, eta ez naiz itzuliko berdin. Hau haren hanbizitako esperientziarekin. Eskerrik asko. Ze polita. Hartu liburu eta kokatu nahi duzun tokian, eta hor izango dugu gure platoa hornitzen. Bale, gauza desente daude. Gauza desente eta falta direnak oraindikan. Hemen jarri dezakedala, ez? Primeran, noski baietz. Inori deustapatu nahi, gauza honiz daude eta desberdinak polita dago kokalekua. Eta olerkiak ere idatzearekin, imaginatzen dut, azkenean olerki bat, ez, interpretazio hori, azkenean kontatu diguzunez asko historia horri buruz, ez? Emakume horri buruz eta geneukan hor kontekstua. Baina bestela olerkiak badira bestearen interpretazio bat, ez? Oso interesgarria dira olerkiak, ez? Olerkiak niri definizioan haunitz gustatzen zait idaztea. Nik zer eta nondik idazten dudan. Nire kasuan eta uste dut kasu gehienetan nola izanen da. Eta zer eta nora llegatuko den. Desberdinak izan daitezke agitz. Niretzat, ez dakit, nire kasuan da importantea vibrazioa, zer vibrazioa transmititzen duen. Eta olerke bat, uste dut ez dela ulertu beharrik ere. Da vibrazio hori jaso eta horrek zer eragin dit edo ez, margoetan bezala ez, margo abstrakto horiek ez, ikusten duzu, zerbait izango da hori. Margotu duenak zerbait nonbaitetik etorriko da hori, baina margolariak ere paisajistiko hor daude, baina bertzeak ez. Zerbait transmititu nahi du, baina transmisio horretan jasotzen duenaren pertsona eta bere zentzumenak daude. Eta hori ere hor dago, vibrazio hori nola haietzen den nire olerki bat irakurtzen duenak, berriz irakurtzeko gogoa baldin badu, hor ja gustatu, nila konformenagoa, zerbait sortu dio. Horretarako olerki irakurtzeko gogoa behar da. Ze ez da errexena, ez da zuzena, ez da planoa, ez? Ni txokolatea jateko gogoan bandit. Txokolatea. Bai nire haren etxean nintzenean, txokolatea jateko gogoa ematen zidan, baina egiten zuten txokolate hura ja aspaldi agurtu dagoen horrek. Bai, polita da
ez ulertu behar izatea. Zapore bat, ez, sentitzea, zentzumenak sentitzea, hori polita da. Eta gure mundu hain arrazoi formula eta arrazoi beharrez beteri dugun mundu eta formula eta esplikazio eta ez dakiz zer denak. Eta agitzongi daude, eta beharrezkoak dira, noski baiet. Baina dena ulertu behar hori ere ez dakit, ez ulertu beharra. Ez ulertu beharra, eta zer eragiten didan horrek, hori ere, nik uste dut horregatik idazten duela poesia eta irakurtzen dudala pila bat. Hori gustatzen zait. Eta gero baita ere gustatzen zait kantitatearen kontzeptua. Ez olerkietan justu alderantzizkoa da, ez hitz presisoak, zaborra edo gehiegi ez, eta ahalik eta gutxientan transmititu nahi duzuen hori ez. Orduan kantitatearen munduan ere normalean ez gauzik gero eta gehiagora, ez gero eta zenbaki altuago, ez dakiz zer. Ez, hemen dago, olerkietan dago agian kontrako direkzio bat. Bueno, hori entzun zait interesgarria. Orain, liburu bat irakurtzen ari naiz eta liburuan jartzen du, ez? Zailagoa dela, ez? Eskutitz labur bat idaztea edo zerbait laburra idaztea, zerbait luzea baino, ez? Azkenean laburra idazteko... Bai, zailagoa izaten alda presizio hori, ez? Kalitate hori edo erran behar dena errate hori. Hori bizi normalean ere bai, ez? Zenbat hitz. Eta isiltasunaren beldurra hori, ez? Eta inkomodidadea edo hori ariketa bat da guretzat, denentzat, ez? Normalean gero eta gehiago, gero eta hola, nik behintzat hori jaso dut edo ez dakit nondik hau, ez? Eta gutxi haunitza erratea artea da. Artea da. Eta transmititzea, hau da, transmititzea hori, ailegatzen gai diren horiek, horien artea ikaragarria da, ez? Ostras. Azkenean, olerkiak ez du norabide bat, ditu nahi adina, ez? Claro. Hori bai, niretzat hori polita da. Doai bat, dutenek doai bat. Norbaitek utzi duen galdera bat zuretzat baita ere. Ze gonbidatuek beti utziko duzu, zu ere utziko duzu, galdera bat hurrengoarentzat, eta zurea da nola sustatuko zenuke kultura. Hitz egin dugu horretaz nahikotxo, baina beste ideiaren bat baldin baduzu, aipatu dezakezu. Nola sustatuko nuke kultura? Nik gizartean zerbait sustatu behar baldin bada, igual erantzun erresa emanen dute, gizartean zerbait sustatu baldin bada sendoa, ibilbide batekin, ezin da epe motzera egin, epe motzera diruaz eta solastuko nizuke, baina epe luzera nik sustatuko nuke kultura sustatzea da niretzat hezkuntzan egin behar den zerbait. Hezkuntzan, tikitatik. Kultura da, gure izatearen zati bat, kulturan hemen bizi gara, orduan ingurua badu kultura bat, hori jasen duen gure parte bat da, ez. Orduan hori nola sustatuko nuke, horren kontzientzia sustatuz, eta batez ere hori... Hezkuntzaren bitartez. Bai, hezkuntza. Nik uste dut hezkuntza dela gakoa gauza unitzena, eta kultura eta batez ere sormenaren garrantzia, sormena edozein bizitzaren arlotan, hori da niretzat garrantzitsua landu beharko genukena gizarte honetan, ez? Importantea den zurekin konektatzea. Kultura gauza da, sormena, ez dakit nazten, kulturaren atzean sormena honiz dago, ni kultura sormenaren kontestuan esplikatzen ari naiz. Eta orduan, sormena zure zerbait sakonarekin garranekin konektatzea baldin bada, hori aitz potoloa da, eta hori horren garrantzia niretzat hezkuntzan. Hezkuntzan, hau da, txikitatik, ez? Ongilatea noiz transmititu hartzu, batez ere txikitatik, eta sormenaren garrantzia zuregan. Ezken niretzat norberaren botere pertsonala dago. Hori sustatzen bale mazuzuk zuretik eta ez bertzetik,
egitea zure botere pertsona lantzen ari zara. Eta hori zerbait sendoa lortu nahi baldin bada, epe motzera lortu daiteke noski, baino da hezkuntzan. Bide luzea dugu egiteko, ez? Adibidez, adibide moduan, baina beste egunen norbaitekin komentatzen, ez? Adibidez, arte eszenikoen batxilergoa eta badagoela orain, ez? Baina ez dago adibidez plaza espezifikorik antzerkia ematen duen irakaslearentzat, ez? Antzerkia ematen du Euskara Departamentuak edo Gaztelania Departamentuak Gaztelaniako batxilergoa baldin bada, ez? Musikarako bai badago, ez? Musikologoa den bat eta musika irakasle, baina adibidez batxilergoko arte eszeniko batxilergo batean nola ez dago, ez? Antzerkia horretan hori ikasi duen eta horretan lan egin duen bat antzerki klasea ematen, ez? Orduan... Horrelako gauza pila bat, eta horren atzean dagoen balio pertsonal, horren garrantzia azpimarratzea. Orain zure txanda, galdera idazteko, pixka bat pentsatzeko, eta horrengoarentzat Ez dakit nor. oparitxoren bat usteko. Ezin dut jakin nor den horrengoa. Ezin dut. Hori da kontua, hori da gauza, baina jakin dezazun guztiak zaretela hori kultura arloan lan egiten duzuen pertsonak. Baina galdetu aldiozu aber zein den bere janari gustokoena edo, baita ere. Gero horraren dut, bai. Aspaldi, arbela batean eta klerarekin idatzi gabe. Claro. Eta oroitzapen politak ekarri dizkit, Bai, soinua zailare eta, bai ez? egin zait, eta Bai. ez dakit ulertuko den. A ber, zuretzat garrantzitsua alda norbait erreferentziatzat izatea, bale? Erreferenteak, interesgarria. Bai, Bai. niretzat direlako. Zuretzat badira? Bai, eta garrantzitsuak dira. Erreferentziak izatea niretzat garrantzitsua da. Non zeizpilutan begitu. Zeintzuk dira zure erreferenteak? Ez zait gustatzen izen propioak erratea, baina nire orokorkin eta unitz bat ditut, unitz bat baino gehiago, nire referenteak dira, gustatzen zaien horretan bizitza ateratzeko ausardia izan duten pertsona guztiak, ezin konkretuak eman ditazket. Erreferenteak dira militantea den jendea, ideia baten alde borrokatzen duen jendea normalean dirua jaso gabe, ez, begirada hori gustatzen zait. Eta erreferentea da norbere zilborratik arateko begiratzen daki. Orduan, biratzen bat, ez? Ni baditut izen konkretuak, noski baietz, eta haietan nire letrak ere haietan. Nire letretan segurazki izen bat baino gehiago dakien horrek harrapatuko du. Nire gestuetan, antzerkian, nire bertsoetan, hau da, erreferenteak hor daude, eta niretzat garrantzitsua da, erreferenteak dira abia puntuak. Bide bat erakusten dutenak. Eta hori nik uste dut ez, erpurutxego ez dela, ez, bideak behar du, nik behintzat behar dut jendea bideak erakusten dizkidanak, eta ez bide bera egiteko baizik eta abia puntu ez dela. Noski, bai. Niretzat erreferenteak, baina polita da pentsatzea, jo, bira, hori da bertzea. Claro. Ez baloratzea bertzeek egiten duten lana. Hori nahiko nuke nik ahalmen gehiago izatea horretan, ez? Ikusita baloratu eta emozionatu. Pentsatu beharrean zergatik ez naiz ni gai hori egiteko, hori pentsatu beharrean. Claro, hori jaso dugu baita ere, ez? Gu izan behar garela honenak, ez, edo gai eta besteak gai direnean, ezin dugu hori baloratu guztiz prejuiziorik gabe edo, ez? Hori da, eta hori ze garrantzitsua den, eta nik ikusleak, ez ikusten ditudanak emozionatzeko aitasuna duten ikusle horiek erratzen dut, wow,
Ze polita, ni batzutan pasatzen zaitera baita. Pasatzen zaidanean, erratzen, ze ongi, ez? Baina Claro. ez zait nahi adina pasatzen, ez? Eta beti ditut, eta zergatik ez naiz ni gai hori egiteko, zergatik ez naiz gai horrek bezala bertso kontatzeko, eta ez? Beti badago, kontestu hori ez dizuna uzten jasotzea behar den bezala gauzak. Eta abia hori ez, referentziak edo jasotzeko gaitasuna, ez? Zuk zerbait egunean jasotzeko gaitasuna baldin baduzu zure zentzumenekin, hori alimentu ikaragarria da, gero zuk zerbait sortu nahi baldin baduzu. Hausnarketa polita, bai. Ba, bukatzeko galdera, azkeneko galdera botako dizut, eta ja, liburu utziko zaitut. Baina, hemen daukagu arte eszenikoak eta deitu diogu SOS, lehen ere komentatu dugun, bai, pandemia garaian egoera larritu zelako, baina baita ere, beti dagoelako horrelako, ez egonkortasuna, prekarietatea edo, industria honetan, lehen ere komentatu duguna. Baina, alderdi negatibo hori edo alde batera utzi halko bagenu, ze jarriko zenuke, arte eszenikoak zer? Beste hitzen bat. Arte eszenikoak zer? Hitz orokorrak etortzen zaizkit. Nik probatu, merezi du. Ausartu, lehen pauso eman, saiatu. Jarri soka fin horren gainean, olako zerbait. Ez beldurtu. Gaizara egin, abertze pasatzen. Galdera ikur pare bat jarriko nituen olako puntu suspensibo pila batekin, ez? Venga, xaxatu. Kartela ikusi zenuen momentu horren antzera, ez? Zergatik ez, venga, saiatuko naiz. Hoxe, hori da. Ez dakit hitz konkretu bat hola zehatza minamena. Hori da ideia. Hori da ideia, bai. Ez, agian SOS hori kendu 3 puntu hori mantendu eta galdera ikur bat bukaeran. Eta behintzat galdetu zure buru hori, zergatik ez. Ba, primeran, Iban, horrela utziko dugu, elkarrizketa mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuri. Plazer bat izan da. Plazerra neria eta polita izan da esperientzia. Ba, zorte hon proiektu guztietan, bai antzerkian, olerkiekin, bertsolaritzan, eta egonen gara. Bale, berdin, eskerrik asko egonen gara.